Jone batzuetan pelikula hasten da Opera Prima programan, dela Eskak Unibertsitateak daukan programa bat, ikasle horiek haien lehenengo pelikulak garatu ahal izateko, eta orduan horra heldu nintzenean ez zegoen pelikularik, neukan ideia oso general bat, baina ez zegoen orain sortu dugun pelikulaz. Eta orduan Gabon horietan nire aitak eman zizkidan bere gazteetako eta nerabezaroko egunerokoak. Orduan, hasi nintzen gau horretan eguneroko horiek irakurtzen komunaloka, eta apur bat hori da pelikularen hasia. Gero pelikulak hartu du dimentsio handiagoa eta hitz egiten du gauza gehiagotaz, baina nire aita hor irakurri ahal izatea eta ez dakit, nik ezagutzen dut nire aita, baina batean hor beste pertsona bat ikustean, nola zen gazteetan, zelan pentsatzen zuen, zela sentitzen zen, horrek erakarri ninduen pelikulan pentsatzen hasteko. Azkenean pelikula coming of age bat da, orduan Jonek dituela 20 urte, justo dago transizio momentu baten, nerabezarotik heldu arora, heldutasunera, orduan pelikulak sakontzen du nola transito horretan ditugun zalantzak, ziurgabetasunak eta nola familia honetan egon diren orain arte rol batzuk, aita izan da zaintzailea, umeak izan dira zainduak, eta hain garrantzitsuak izan aldiren oinarri batzuk zure gurasoak bezala, nola cuando se tambalean edo ez direnean hain ziurrak, horrek dakarren ziurgabetasuna eta zalantzak. Pelikula hau egin da modu oso berezi baten, ez genuelako lortu finantziazioa rodajea bukatu eta gero, orduan azkenean egin genuen lagunen artean, talde oso txiki batekin, orain pelikula ikusten duzunean ez da konturatzen horretaz, baina bueno, eta orduan rodajean realmente zailena edo izan zen Bilboko Jaietan grabatzea, ze azkenean pelikula naiz eta izan familia honen historioa, kontekstua da Bilboko Jaietan, da Joneren uda hau eta konkretuki Bilboko Jaiak prestatzen diren bitartean eta Bilboko Jaiak gertatzen diren bitartean. Orduan hori izan zen erronka handiena uste dut, ze azkenean Bilboko Jaiak existitzen dira eta ezin dira gelditu, orduan grabatu behar genuen soinu direktorekin, zegoen denbora guztian musika, jendea, pasatzen. Hori egin ahal izateko oso ondo prestatu behar izan genuen, baina gero hor egotean izan zen bastante divertido. Beste erronka bat agien izan zen castinga egitea, ze pertsonai ia gehienak Josean Bengoetxea eta Ainhoa Artetxe izan ezik ez dira aktoreak orduan. Ezagutu ginenean ez ziren aktoreak orduan, izan zen oso prozesu luzea castingarena, topatu ahal izateko Jone, topatu ahal izateko Marta, dela Joneren aizpatzik, topatu ahal izateko Joneren kuadrilla guztia, eta pelikulan agertzen diren beste pertsonai asko. Orduan hori izan zen erronka ere, ze azkenean egon ginen amets dela casting zuzendaria eta ni ia urte oso batez jendea ezagutzen. Pelikula bukatu genuen grabatzen 2023ko irailean, eta orduan hor hasi zen postprodukzio prozesu guztia, non postprodukzio prozesuaren parte baten, egon ginen Malagako work in progressean, zela pelikula bukatu gabe zegoen, baina hor aurkeztu genuen ez publikoarentzako, bakarrik industriarentzako jendearentzat, eta hor jaso genituen sari batzuk lagundu zigutela pelikula bukatu ahal izaten. Eta orduan orain lehenengo estrenoa edo pelikula publikoarekin ikusiko den lehenengo tokia da Malagako festivala ere, sekzio ofizialean eta egongo gara martxoaren 15ean. Hortik aurrera gero egongo da festivalean, martxoaren 29ean ere, eta irailean zinemetan. Eta hori, superpozik, baliabide hain gutxirekin pelikula orain jendeak ikusi ahal izatea eta zinemetan egotea, me hace mucha ilusión eta nago oso pozik pelikula ikusiko delako, azkenean pelikulak egin ditugu horretarako. Malagan parte hartzeak pelikulak, azkenean esan dudan moduan pelikula hau baliabide oso gutxirekin egin da eta industriatik nahikoko kanpo, orduan Malagako festival batean egon ahal izatea, azkenean da bozgorailu bat pelikularentzako, ze guk ez ditugu baliabideak promozio oso handi bat egiteko, ez jendearen gana hurbiltzeko, orduan azkenean festival baten egoteak ematen dizkizu hori laguntzak da baliabideak, prentsak idatzi ahal izateko, jendeak pelikula ezagutzeko, eta orduan apur bat un empujoncito, gero zinemetan estrenatzen dugunean, jendeak jakiteko agian zein den pelikula edo zeri buruzari garen hitz egiten. Bilboko Jaietan grabatu den pelikula bat eta euskeraz den pelikula bat, Malagan estrenatu ahal izatea, hori ere uste dut garrantzitsua dela, niretzat garrantzitsua zen pelikula nahazten dira euskera eta gaztelera, baina garrantzitsua zen pelikula euskeraz izatea eta euskerak bere tokia eukitzea pelikulan eta euskal zineman eta zineman generalean.